Kaixo lagunak! Txirloren bila animatuko alzarete etortzera. Nire ustez liburu honen barruan egongo da. Guazen ba, ea zer kontatzen digun. Atzamarra pistatik irristatzerakoan, zer gertatzen den ikusi nahi? Aurrera! Ea ba, pasatuko dugu orrialdea. Indar pizka bat gehiagorekin egin beharko dugu oraingoan. Bat bita, 3. Ea ba, apur bat gehiagorekin. Primeran, denak bota ditugu. Eta orain, non egongo dira? Barruan begiratuko dugu. Seiun dagoen dena. Argia piztuko dugu. Hemen daude eta... Baina, apur bat desordenatuta daude. Agian liburua astinduko dugu txirloak pizka bat ordenatzeko, ea horrela ordenatzen diren. Ondoko hau beldur dela ematen du. Txirlo gorria pizka bat joan zaigu. Ea ba, pizka bat gehiago astinduko dugu. Baina, hainbeste ez, pizka bat gutxiago, igual hobeto. Horrela, eginda... Baina zer gertatzen zaio txirlo honi? Dirudienez ez du gehiago igo nahi. Ea, baingo dizkigu kilikiliak sabelean. Ea, irribarre egiten duen. Eta bai, orain bi eskuekin. Eta azkarrago egingo diogu. Eta kontuz, pom! Zeinen ederra! Konfetiak eta girnaldak. Baina non dago txirlo? Ea ba, putz egingo dugu. Antza denez ez du funtzionatzen. Orraztuko dugu. Baina gortina baten antza dauka. Atzean egongo da. Ea ba, zabal dezagun gortina. Izeba kontzi da. Emaiozu musitxu bat eta esaiozu agur. Agur. Baina txirlo ez da ageri. Liburua horizontalean jarri eta agian bidea aurkituko dugu. Ea ba, horrela jartzen baldin badugu. Baina zein koloretako da txirlo? Ea ba, atzamarra bertatik irristatuko dugu. Eta... Jauzi! Ea ba, urrunduko dugu besoarekin, ea zer gertatzen den. Apur bat urrunago. Ea zer gertatzen den. Zerbait ikusten dugula ematen du. Ea ba, jarriko dugu berriro ere vertikalean. Marka bat izango da, mikrofono bat izango da, izeba kontziren ipurdia izango da. Txirlo da! Putzein gozo eta lurreratzen lagunduko duzu. Ufa, zelako bidaia! Gordeko ditu koloreak? Inklinatu liburua gorantza. Baina zenbat mugitzen da? Deikari dira! A ber. Berriro jokatu kaldugu. Ea ba, irrestatuko dugu atzamarra. Eta ala basan. Edo ez basan? Sardadilla kala basan. Eta atera ditezela txirlo asko. Herriko plazan. Hau izan da, Miriam, Eneritz, Irene eta Aiderrek egindako istorioa. Hurren arte lagunak!